Barakaldon gorpu baten 2 hanka topatu dituzte. Uztailean desagertutako 72 urteko gizon batenak direla uste da. Iluntasunean gorderik bizi dira gure herriko kronika beltzak. Gure lana izango da horiek argitara ematea. Batzuetan, hilketa baten krudelkeria ez da hiltzeko eran nabari. Baizik eta gorpua desagertarazteko moduan. Hori da burura datorkiguna, 2020ko azaroan, ertzaintzako bilaketa txakurrek hanka aurkitu zituztenean Barakaldoko Arrontegi mendian. Sastraka artean eta honelako plastikozko poltsen barruan aurkitu zituzten hankak. Roberto Colina izeneko gizonarenak ziren. Hilabete batzuk lehenago, mamu bat bezala desagertutakoa. Gainerako gorpuzkiak ez zituzten inoiz aurkitu. Ikerketaren hasieratik bukaerara arte, misterioz beteriko kasua izango da honako hau. Prestatu zaitezte, egiaren bazterrik ilunenak ezagutzeko, krimenik latzena ere, uste baino gertuago egon baitaiteke. ...2020ko azaroaren 26 da. Eta Euskadi, mundu osoa astindu duen COVID-19 pandemiaren eraginpean dago. Gertaera lazgarri batek ordea, bere lekua egin du albistegietan. Barakaldoko Arrontegi mendian, ertzaintzak gizaki batenak diruditen hanka moztu batzuk aurkitu ditu. Gorpuzkia goizeko 11:30 aldera aurkitu dituzte, zehazki 2 hanka hemen Barakaldoko Errontegi auzoan. Erredakzioan geunden eta heldu zitzaigun informazio bat esaten Errontegin hainbat gorpuzki agertu zirela, orduan, bertaratu ginen. Antzegoen ertzaintza, bilaketak egiten. Barakaldoko Arrontegi mendian aritu dira gaur goizean ikerketa kriminalekoak, zaintza unitatekoak eta txakur unitatekoak. Ibili ziren egunetan zehar, Barakaldoko hurbiltegiaren inguruan El Castañal auzoan. Antena baten ondoan, plastikozko poltsa beltz batzuk aurkitu zituzten kirats handia zutenak. Txakurrak eraman zituzten bertara eta bertan aurkitu zituzten belaunetatik bera moztutako hankak. Sortzen zuen edo eragiten zuen kiratsa edo usain txarraren ondorioz, esan daiteke denbora luzea zeramatela bertan. Badirudi, atzean, hilketa bat egon daitekela, ikerketak berak erakusten emango du eta berak konfirmatuko du. Horrelako leku batean hankak ezkutatzeak, hainbat seinale ematen dizkigu. Batetik, identifikazioa zailtzen saiatzen dira, eta bestetik, azken batean, baliteke erasotzailea edo erasotzaileek lekua ezagutzea. Pertsona baten hankak zatitu, poltsetan sartu eta sastrakartean botatzeak adieraziko du hiltzailearen eskutatzeko nahia. Hiltzailea eta adieraziko digu oldarkortasun handia dagoela, inpultsibitatea hala nola eta baita ere empatia falta bat. Oso pertsona hotza eta errukigabearen aurrean gaude edo pertsonen aurrean gaude. Azken batean ez da gauza bera pertsona bat hiltzea edota pertsona bat hil eta zatikatzea. Aurkikuntzak sekulako ezinegona eragindu El Castañal auzoan. Sortutako edo eragindako alarma soziala ere izan zen itzela. Gizartearentzat, horrelako gertaera batek segurtasun falta handia sortzen du, ezta? Paranoia baita ere. No sé, un poco acojonados, ¿no? Porque, no sé, al estar tan cerca, ahí es que no tiene, como que no tiene sentido. ¿Quién va a dejar eso ahí? Es que no sé.
Pertsona hauek beldurtuta sentituko dira, gehien bat bizilagunak edo gertuko pertsona hauek, zalantzazko daudelako zer gertatu da, zeren adiran hanka hauek, eta beldur hori, ez jakiteagatik oraindik nondik agertu diren eta zerrek sortu duena guztia. Bilaketan erreskate unitateko agentek eta ertzaintzakurrek goiz osoa pasa zuten Barakaldoko El Castañal auzoan, izan ere guk ez genekien, baina duela hilabete batzuk desagertutako gizon baten bila zebiltzan bertan. Uztailean salatutako 62 urteko gizon baten desagerpenaren testu inguruan hasi dute bilaketa eta egindako aurkikuntzari esker ikerketan salto kualitatibo bat eman dutela esan du ertzaintzak. Orain ikerketak beste norabide bat hartu duela adierazi dute eta gainontzeko gorpuzkiak bilatzen jarraituko dutela. Ekaina erdialdetik ez zuten ikusi, eta gauza izan zen desagertore mugikorraren seinalea inguru horretan lokalizatzen zutela. Beraz horregatik izan zen ertzaintzarentzat garrantzitsua bilaketa horrastea. DNA probek baieztatu egin dituzte ertzaintzaren susmoak. Momentu horretan Roberto dibortziatuta zegoen eta seme bat zeukan, eta momentu horretan bere bikotekide ohiarekin, Soraia izeneko emakume batekin bizi zen, eta emakume horren bi seme alabekin El Castañalen. Cuando se produce la investigación, una de las primeras cosas que la Ertzaintza realizó fue acudir por el barrio para saber qué tipo de persona era. Y todo lo que se obtuvo era que era una persona tranquila, que le gustaba mucho pasear con sus perros, que precisamente subía por la zona de las antenas, y lo que indica el hijo es que su padre era un buen hombre. Auzoan zalaparta sortu zuen kasuak, aurkikuntzak, baina denek susmatzen zuten azkenean, ez? Norenak izan zitezkeen hanka horiek eta denek komentatzen ziguten drogen munduan sartuta zebilen pertsona bat zela eta kontu garbiketa batekin lotzen zuten. Roberto tipo iluna bezala irudikatzen zuten, ezagutzen zutenak, saltsa askotan sartua egoten zena, zor desente zituenak. Eta denek zekiten drogen munduan zebilela nolabait eta mendekotasun bat ez zuela. Es cierto que Roberto Colina era una persona toxicómana y por tanto tenía relación con el mundo de las drogas, pero no con el tráfico de drogas. Robertoren bikotekide ohiak, Soraiak, abuztuaren 2an jarri zuen desagerketaren salaketa. Hankak agertu baino 4 hilabete lehenago. Poliziak ezagutzen zuen Roberto. Hainbat aurrekari zituen droga kontsumoagatik eta arma debekatuak edukitzeagatik. Gainera, aspaldiko bikotekide batek genero indarkeriagatik salatu zuen. Hasieratik, arrisku handiko desagertze gisa ikertuko dute. Kriminologiaren aldetik, desagerpenetan, ezaugarri desberdinak daude, jakiteko naturala izan den edo provokatu izan den. Adibidez, pertsona zahar bat edo heldua baldin bada, gaixotasun mentala baldin badaude, kasu horietan, posible izango litzake desagerpen natural bat izatea. Bestetik, gainera jakin da horrelako kasu batean, drogaren munduarekin zerikusia zuela, pentsa genezake provokatua izan zitekeela. En la primera declaración de Soraya, cuando pone una denuncia, y aquí lo que dice es que a finales de julio, estando paseando ambos, Roberto había recibido una llamada telefónica de un chico que traficaba con drogas y al cual Roberto le debía dinero y que le propuso hacer un viaje a Castro Urdiales para hacer un tráfico de drogas y con ello saldar la deuda que tenía. Eta orduan lehen hipotesia izan zen kontu garbitze baten ondorioz, hil zela edo hil zutela. Roberto lurrak irentsi balu bezala desagertu zenetik, ertzaintzak okerren aurre ikusten du. Susmorik txarrenak, bere hanka moztuak agertu direnean bete dira. Hasierako hipotesiak kontu garbiketa batekin lotuak daude.
Robertoren fama txarrak bide horretatik darama ikerketa. Baina nor moldatuko zen Roberto hiltzeko, gorpua zatikatzeko eta isilik egoteko hainbeste denboraz. Pertsona batek bakarrik egin dezake horrelako zatiketa bat, baina oso zaila da. Indarra behar da, denbora behar da, gero gainera denbora behar da odola garbitzeko, izan ere gorputz bat mozterakoan odola asko eskatzen da. Adibidez lege medikuntzan okerrezpanago esaten da teknika bat behar dozula eta tresneria bat berezi edo tresneria bat behar dozula, ezin dozula egin etxeko sukaldean daukozun labana batekin. Pertsona bakar batek egin dezake, baina seguruenik beste nonbaitetik ikaskuntza bat egon dela, bai aurreko krimenetatik, ikusitako filmetatik, beste pertsona kontatutako zerbaitetik, eta gauza askotan bai euskarri hori edo apoio hori eduki beharko du. Robertoren lagun eta senideek 6 hilabete daramatzate haren berririk izan gabe. Hanken aurkikuntzak sekulako zalaparta eta nahasmendua eragin zuen auzoan. Egun horretan jasotako adierazpenen artean, Euskal Telebistako kazetariek Sorayarekin hitz egitea lortu zuten. Aurkikuntzak ustekabean harrapatu zuen auzoa, hala esan ziguten bertako auzokideek Euskal Telebistarako adierazpenak jaso genituenean, eta hain justu Soraya desagertutakoaren bikotekide ohia ere hartu genuen kamara aurrean. Yo al principio no sabía qué pensar, si es que se había marchado, es que se me había perdido por ahí, no lo sabía, pero ya después de empezaron a pasar los días, te puedes imaginar ya lo peor. Gogoratzen dut etxeko erropan hurbildu zela gugana, egia da esan zigula aurpegia ez ateratzeko, orduan sudurretik bera, ez, grabatu genuen, baina egia da gero dena kontatu zigula, ez, edo behintzat istorioa eraikitzeko puntu klabeak eman zizkigula. Nik ikusten dudana da, benetan beldurtuta zegoela eta triste sentitzen zela. Gainera beraientzat dolu prozesu bat suposatuko zuen, eta dolu hau etsipenarekin ere emango zen, benetan ez zutelako jakingo gertatutakoaren egia momentura arte. Andaba peleando siempre con él a cuenta de que lo dejara, pero bueno, una persona que está en ese mundo le cuesta mucho salir y al final acumuló muchísimas deudas. Droga kontsumitzen duten pertsonen artean gezurrak ohikoak dira, eta honek eragiten duena da lagunetatik eta familiatik urruntzea. Pertsona desagertzen denean droga kontsumoak dituenak familiak askotan pentsatzen dute honen ondorioz izan litekela. Barakaldon gorpu zatien bila jarraitzen dute atzo bi hanka agertu ostean. Ustez uztailan desagertu zen gizon batenak dira, gaur bere bikotekidearekin hitz egin dugu eta atzean kontu garbitzea dagoela esan digu. Komunikabideek kontu garbiketaren narratibaren alde egin dute, baina Ertzaintzak argi dauka kontua beste bide batetik doala. Sorayak salaketa jarri zuen unetik susmatu dute hori. La investigación comienza, hay que señalarlo, por el hermano de Roberto. Porque al ver que no le localizaba durante mucho tiempo, al ponerse en contacto con Soraya, la pareja de su hermano, y esta cada vez darle una contestación, resultar extraño, es por lo que acaba obligándola, poco menos, que fuera a la comisaría de la Ertzaintza para poner la denuncia. Roberto desagertu eta hurrengo asteetan Sorayak jarrera arraro izan zuen. Sorayak esan zuen, ez zuela salaketa jarri, Robertorekin ezkonduta ez zegoelako eta horrek legalki galarazten zuelako. Eta hori ez da egia. Pertsona bat desagertzen den momentuan eta zuk susmoren bat badaukazu, zuk jarri dezakezu salaketa, ez du zertan zure bikotekidea edo ez duzu zertan pertsona horrekin harreman afektiborik izan. Sorayaren jarrera oso susmagarria da ikerlarientzat. Desagerketaren salaketa abuztuan jarri zuen emakumeak, baina inork ez du Robertoren berririk ekain erdialdetik. Hilabete horietan guztietan, Sorayak mota guztietako bertsioak emango dizkie Robertori buruz galdetzen dioten auzokideei. Cuando ella pone la denuncia, sospechan que puede ser un crimen, pero por un ajuste de cuentas. Precisamente porque lo que ella dice es que ha quedado en Castro Urdiales con una persona a la cual le debía dinero como consecuencia de ese tráfico de drogas. Pero la policía, según va pasando el tiempo, empieza a desconfiar de Soraya por la actitud de Soraya.
Eso es lo que empezó a hacerles pensar que no tenía nada que ver con un tráfico de drogas. Roberto desagertu zenean bizilagunek zioten Soraiaren jarrera arraroa zela, ez? Azkenean bertsio edo istorio desberdinak kontatzen hasi zelako. Alde batetik esaten zuen Roberto Castrora joan zela eta gero ez zela itzuli, beste batzuei kontatzen zien pneumonia jota zegoela etxean, baina arraro egiten zitzaien, izan ere leihoak parez pare irekita zituen. Eta arraro egiten zitzaien baita ere, azkenean Roberto sarritan ikusten zutelako txakurrekin paseoan eta orain txakurrak ikusten zituzten balkoian denbora guztia zaunka. Soraiak bitarte hartan bertsio ezberdinak zabaldu zituen inguru giroan. Jendeak galdetzen zionean, auzokide galdetzen ziotenean, eta Roberto norzan jakinda, areke ezaten zuen, droga bila juneindan, tarteka egiten omen zuen, edo ajuste de cuentas, bazituen diru zorrak ere beti ere ilegaltasun bideen asuntotan, drogak edo armak, edo... Bertsio desberdinak emateak gezurrari iraupena mozten dio, orduan kasu honetan ikusi dezakegu, agian Soraia benetan ez dela gogoratzen bizilagun bakoitzari zer esan zion, eta horregatik beste gezur bat sortu behar izan zuela. Gainera, bizilagunek Roberto desagertu eta egun batzuetara ikusi zuten Soraia koltsoia aldatzen eta zaborrera botatzen. Soraiak ez dakitan egunean, urrengo egunean, koltsoia zaramara bota zuen, da beste batero, zi? Gainera, Roberto desagertu eta egun batzuetara, Soraiak are susmagarriago bihurtuko duten ekintzak egingo ditu. Se pudo comprobar que Soraya, una vez de que Roberto había desaparecido, esto fue por agosto, es cuando se procede a empeñar en varias casas de empeño cercanas joyas que eran de Roberto. Sí que luego investigados se pudo comprobar que habían acudido 2 personas a empeñar las joyas, pero que el dinero realmente se lo quedó Soraya. Soraiaren bikote ohia zanea bere semea alaba txikienan aitza zan. Da Soraia gertakaria izan zenean bera deitu zuen laguntza eskatuz. Soraya bitxiak eramaten lagundu duen gizona haren senarroia da. Kartzelatik atera berria. Bikotea Robertoren kontu korrontetik dirua ateratzen ere harrapatuko dute. Beste hipotesi bat gailendu zen, hau da, Soraiak eta bikotekide ohi horrek Roberto hil izana. La Ertzaintza ya tenía el cerco muy cogido tanto a Soraya, a todas las mentiras que había ido haciendo, a ese intento de obstaculizar la investigación. Lo único que faltaba era encontrar el cuerpo. El cuerpo no lo encontraron, pero se encontraron las piernas. Entonces, claro, que por supuesto todo cogió ya un cariz pues, mucho más claro. Hankak agertu zirenean, Ertzaintzaren polizia zientifikoek froga erabakigarria aurkitu zuten. Autopsia egiteko garaian, hanken artean, Soraiaren hile batzuk aurkitu zituzten. En esas bolsas es donde se encuentran varios pelos y se determina que alguno es de ella, aunque también hay otros que eran de animales, con lo cual se entiende que podían ser pues, de los perros de Roberto. Soraya susmagarri nagusi bihurtu da. Senarroiaren mugimenduak ere zelatatuko dituzte. Haren telefono mugikorraren bidez, ekain erdialdean egindako mugimenduak aztertu dituzte, eta konturatu dira Robertoren etxean egon zela egun horietan. Berehala pentsatu dute, hil eta gorpua desagerrarazten lagundu ziola Soraiari. Abenduaren 4an, biak atxilotuko dituzte, 4 hilabeteko ikerketaren ostean. Eta Barakaldon aurreko astean aurkitu zituzten gorpuzkien harira, bikote bat atxilotu dute Oihana Sarasola.
Bai, ikerketa sekretupean dago, baina jakin dugu atxilotuetako bat hildakoaren bikotekidea dela, bestea honen bikotekide izandako gizona atzo arratsaldean. Soraya atxilotu zuten momentuan gure kamerak bertan zeuden, irudi hori hartu zuten, eta egia da zertxoait bai harritu gintuela, baina susmoa ere bageneukala. Sorayaren bikotekide hoia handik egun batzuetara aske utziko dute karguekin. Sorayaren egoera bestelakoa da, etorkizun iluna du. Frogatu egin zan, bera gizon hori alberge batean zegoela Bilbon. Da gainera albergean sartu da urten inbiozu fitzaje baten moduko bateaz, beraz, imposible. Arek laguntzia. Soraya eta Robertoren etxea gogoz miatu dute. Baina zerrez, azken txokoa ere garbitu dute. Ez dira esku hutsik joango ordea. Sorayaren albornozaren poltsikoan labana bat topatu dute. Eta honek bai, Robertoren odolaren aztarnak ditu. Una navaja y en esta sí hay un resultado positivo de sangre que posteriormente es analizada y es compartida sangre de Roberto y de Soraya. Da gero, bigarren elementua erabili izan dena nire ustez era injusto baten, txakurrak nolabaiteko geldiunea egin zuela koltsoia izatez egon behar zuen toki batean. Naizta koltsoia barritza zan, Ez zuten aurkitu odolik. Egia da ere gela garbitua zeuala. Bueno, txakurrak han gelditu izana, indizio modura erabili izan zan, mazke froga modura. Labana froga modura, txakurrena igual indizio modura. Soraiak beti ere defendatu izan du, etzela odolik sortu. Eta nor da Soraya, Roberto Kolina hiltzeagatik atxilotu duten emakumea. Soraya HM bizitza gogorra izan zuen emakume bat zen, atxiloketaren unean 50 urte zituen, eta 3 bikotekiderekin izandako 4 seme-alaben ama zen. Horietako 2, adin txikikoak 2, Robertorekin eta berarekin bizi ziren. Sorayak garbiketan egiten zuen lan, baina RGIa jasotzen zuen emakume bat zen, da egunerokoan umien zaintzaren ardura hartzen zuen. A Soraya, poco antes de suceder los hechos, la habían desahuciado de la vivienda en la que estaba con sus hijos. Por este motivo, recurrió a Roberto. Aldundikoek esan zioten, edo topako zu etxe bat umiak erungo dituzunak, edo aldundiak jasoko ditu zure seme-alabak. Eta hartan norengana jo. Darduan Robertorengana jo zu. Roberto eta Soraya bere garaian izan zuten harremanen bat. Roberto eta Soraya Barakaldoko gaugiroan ezagutu ziren. Biek ostalaritzan egiten zuten lan momentu hartan. Robertok pub batean, Sorayak garbitzaile modura. Aspalditik ezagutzen ziren. Lagunak ziren eta honek Sorayari eta bere seme-alabei elkarrekin bizitzeko logela bat eman ziren. Naiz eta urtetan zehar harreman sentimental esporadiko bat izan, esaten zuten behintzat azkeneko hilabetetan ez zeudela batera. Ez ziren bikote. Ez ziren bikote gaineratzuten gela berdinean lorik egiten, bez? Orduan, guk horretan debatetxoa izan genuen, eta bai, argi gelditu zen bere garaian bikote izan ziriela, eta galdera ikurrian gelditu zen, han momentuan bikote zirian ala ez. Bizilagun batzuen arabera, Robertok eta Sorayak eztabaidak izaten zituzten, baina gainera kartzelan egondako bikotekide oi hori agertzen zenean eztabaidak oraindik handiagoak ziren. Soraya eskondu zen oso gazte izan da. Izan zituen bikotekide oi batekin seme-alabak, gero beste batekin izan zituen beste 2, eta bigarren honekin pairatu zituen tratu txarrak. Evidentzia nahikoa dago adierazteko tratu txarrak bizitzeak eta bizitzan zehar tratu txarrak askotan bizitzeak trauma ondorengo estresa sortzeko gaitasuna duela. Hala nola birresperimentazio sintomekin eta baita ere emozioak bizitzeko zailtasuna sortu dezake honek. Robertok eta Sorayak ez zuten elkar bizitza polita. Izatez, komunidadean hainbat eta hainbat kesa zeuan. Robertok
oihu asko erabiltzen zuen, irainak. Una relación que podríamos denominar tóxica, porque había discusiones entre ellos y todo ello mediaba también un consumo de drogas por parte de ambos y de alcohol, que igual era una de las partes que más les unía. Tenían por costumbre pues encerrarse durante 2 o 3 días en los que no salían a la calle para nada y tenían unos consumos elevadísimos tanto de droga como de alcohol. Soraiak drogakin arazoak zituen, galdetzen badiazu, nik esango dotzut, Robertorekin elkarbizitza egin artean, ez. Aurretik kontsumo esporadikoak izan dituen, bai. Robertoren gertakaria eta gero kontsumo esporadikoak izan zituen, bai. Gaur egun, ez, garbi dago. Bikotekide harreman honetan drogen kontsumoa ematen bada eta hau normalizatzen bada, honekin batera jokabide oldarkor hauek eta gatazka hauek normalizatu daitezke desinhibizio honengatik, ez? Bi pertsone kontsumitzen badute, biek edukiko dutelako desinhibizio hau eta askatasun hau edozein gauza esateko. Profil honetako pertsona bi elkar bizitzen hasten direnean, elkarbizitza edo bizikidetza hori ez da bat ere ordenatua eztabaidak edo iskanbilak euren artean izan daitezke euren egunerokotasuneko parte. Droga kontsumo momentu hauek bai sortu dezake beraien arteko sentsazio faltsua ulertzen direnarena, gustora daudenarena, baina kontsumo horretatik dator sentsazio hau. Joan gaitezen 2020ko ekainaren 16ko gauera. Roberto eta Soraya etxean daude, emakumearen seme-alabekin. Bizilagunek oihuak entzun dituzte. Zer gertatu zen, agertu ziren telefonotan bideo sexual batzuk. Hoiekin frogatu izan genuen gutxienez, ekainaren 14tik eta ekainaren 17ra etengabeko gauak sortu zirela, sexuarekin eta kokainarekin lotuta Robertoren gelan. Estaban en esos 2-3 días en los que se encerraban, consumían drogas, bebían. Beren seme-alabak zeuden gela baten, Soraiaren seme-alabak gela baten, eta beste gela baten zeuden Soraya eta Roberto. Soraiaren inguruan jokabide guzti hauek aurrak ondoko logelan egonda egiteak, bai impultsibitate eta aldarkortasun horretaz gain eta empatia falta horretaz gain adierazten digu ez dela kontziente bere jokabideek inguruan nola eragiten duten eta jokabide hauek aurrengan zein eragin eduki zezaketen. Bi seme-alabak esnatu ziren, bi seme-alabak ate joka ibili ziren, debekatuta zeukaten gelara sartzea. Y en un momento determinado de la madrugada, los niños, los dos menores que vivían con ellos, oyen unos gritos. Momentu batean, liskar bat sortzen da, bizilagunek esaten dute liskar hori entzuten zutela. Une konkretu batetik aurrera, derrepentean isiltasuna dago, ez da ezer entzuten. Entonces el niño se levanta al salón, entreabre un poco la puerta y dice que ve a Soraya colocada encima de Roberto, que su madre giró la cabeza, le miró, no dijo nada, y el niño, asustado, cerró la puerta, cogió el perro, cogió a su hermana y se dirigió a la puerta de la casa a esperar por si tenían que salir corriendo. Gau horretatik aurrera ez zuen inor gehiago Roberto ikusi, asteak pasa ziren eta ezerrez, eta Soraya bertsio desberdinak ematen hasi zen. Nik kasu honetan esango nuke ez dela izan krimen pasionala. Normalean krimen pasionala izaten da, adibidez, desleialtasunaren arrazoiagatik edo jeloskortasuna moduko arrazoi batzuengatik. Eta kasu honetan nire ustez nahiko argi dago inpultsibitatearen ondoriozko emaitza bat izan zela.
Drogen kontsumoak inguruko hautemate hori aldatzeaz gain ez du justifikatuko krimen hau egitea. Bai egia da drogen kontsumopean erabaki hartzen ondoriak ez direla berdin baloratzen, baina ez krimen bat justifikatzeko moduan. Kasu honetan esango nuke beren profila dela psikologikoki minduta dagoen pertsona batena eta inpultsiboki jokatu duena momentu horretan, emozioak kudeatzeko zailtasunak dituela eta egoera estresagarri baten aurrean ere ez dakiela nola jokatu. Gau horretan bertan hilko du Soraiak Roberto. Honelako labana batekin. 7 zentimetro terdiko ahoa duen aiztoarekin. Gutxienez, bitan sartuko dio soinen borrean. Le llegó a dar en 2 ocasiones. Ella dice desconocer dónde acertó, en qué zona del cuerpo acertó. Y claro, y no se pudo comprobar porque el cuerpo nunca apareció. Hurrengo egunetan, gizona oheazpian ezkutatuta eduki eta gero, gorpua zatikatzeari ekingo dio honelako aizkora batekin. Hankak plastikuzko poltsa batean sartu eta zaborra balira bezala sastrakartera botako ditu. Ertzaintzak lortu du azkenean krimenaren egilea harrapatzea, baina zergatik hil zuen eta batez ere, non dago gorpua? Egia da misterio asko zituen kasua zela, ez? Arrazoi simple batengatik, ez zegoelako gorpurik oso zaila zen heriotzaren arrazoia zehaztea eta hilketaren modua baita ere. Eta guretzat galdera nagusia zen zergatik ez zituen hankak gainontzeko gorpuarekin bota. Saiatu zen umien aitza topaten laguntzeko, ez zuen laguntzarik jaso. Ezin zan gorpua bertan egon, darduan Soraiak erreakzio ez pentsatutako batean hartu zuen losaku baten ume txikien losaku baten funda, saiatu zen gorpua fundan sartzen, Roberto esan altua, 1,60, eta ez zitzaion sartzen ume txikien losaku baten fundan. Darduan aizkora bat zegoen etxian, eta hankak moztu zizkion belaunetik bera. Se tuvieron que dar hasta 6 hachazos para poder desprender el hueso y seccionarlo totalmente, separarlo del resto del cuerpo. Hankak boltza batzutan sartun da utzi zituen berak gogoratzen ez zuen inguruan, eta gorpua bajatu zuen, alizan zuen modura, bajatu kalera. Baja las escaleras, porque en esa casa no hay ascensor, y lo traslada a unos contenedores que no son los primeros que están cercanos a su vivienda, sino otros que hay más arriba en el barrio, porque son de palanca de pie, de los que se abren grandes, que están a más de 200 metros. Y dice que posteriormente vuelve a recoger las piernas y a tirarlas en la zona de las antenas. Gorpu bat zatikatzeko ostasun handia adierazi behar da, jokabide oldarkor bat delako eta empatia baxua adieraziko duen jokabidea delako. Gorputz bat moztea ez da gauza erreza, ez da ogibarra bat moztea bezala, denbora behar da, tresnak behar dira, ostasuna behar da eta krudelkeri puntu bat behar da. Baina kasu honetan nik ez dut uste Soraiak egin duenik helburu horrekin. Ez da egin beste batzuk mintzeko helburuarekin, baizik eta eskutatzeko eta bera harrapatu ez izateko helburuarekin. Tanto el Ministerio Fiscal como yo pensábamos que Soraya había necesitado ayuda para deshacerse del cuerpo e incluso no sabemos si para cortarle las piernas también. Nik uste dut kasu honetan Soraiak izan duela laguntza. Ez dakit, igual teknika badaki zelan moztu gorputz bat, baina nik ez nago hain ziur, orduan nik esango nuke norbaiten parte hartzea egon aldela. Soraya es una persona de complexión delgada, es bajita, es menuda,
y consideramos que no ha podido tener tanta fuerza ni siquiera para llegar a seccionar las piernas. Ya no digo para trasladar un cuerpo entero pues, a más de 200 metros, más bajar 3-4 pisos sin ascensor y luego conseguir lanzar el cuerpo, porque hay que levantarlo en el aire. Bera bakarrik gai izan zen gorpua zatitzeko, momentu horretan ertzaintzak pentsatu zuen, laguntza behar izan zuela, eta horretarako kartzeletik irtendako bikotekide ohia izan zitekeela laguntzaia. Horregatik gizon hau atxilotu zuten, baina froga nahikorik ez zutenez, azkenean aske geratu zen. Niretzat erantzunik gabeko galdera hori zen, ez? Non dago gainontzeko gorpua, beste guztia nahiko argi zegoen. Gorpuaz eta hankez libratu ostean, Soraiak bere bizitzarekin jarraituko du lasai asko. Roberto desagertuta egon zen hilabeteetan, Soraiaren jarrera izan zen bizitzari jarraitzea normaltasunez, umeen zaintzan eta etxearen arduran. Hurrengo egunetan izan zuen jarrerak izotza baino hotzagoa zela erakusten zuen. Acompañaba a los niños pequeños al colegio, hacía la compra en el barrio con total normalidad. De hecho, posteriormente se comprobó que trató de cambiar el contrato de alquiler a su nombre, pues para quedarse ella como inquilina de esa vivienda en la que estaba viviendo con Roberto. Absoluta normalidad, como si nada pasara. Eta azken batean ezin dugu ahaztu telebistan agertu zela biktimari buruz hitz egiten. Yo al principio no sabía qué pensar, si es que se había marchado, es que se me había perdido por ahí, no sabía. Robertoren hankak agertu zirenean eta entrevista egin zitzaionean telebistatik, gogoratzen dudana da bere inpaktoa, bere urduritasuna, bere jakineza. Izatez, Soraiak ez zuelako jakin izan, ez zuen ez da gogoratzen, Robertoren hankak etxe ondoko jardin batean utziak zituenik. Deskolokea. Andaba peleando siempre con él, al cuenta de que lo dejara, pero bueno, una persona que está en ese mundo le cuesta mucho salir. Y al final acumuló muchísimas deudas. Pero el hecho determinante de que cuando encuentran las piernas y va la prensa a hablar con ella, y sigue manteniéndolo y sigue lanzando pistas falsas, eso ya denotaba que su intención era la de ocultar el cuerpo y tratar de librarse, lógicamente, de lo que había hecho. Egun horietan izan duen jarrerak esaten digu oso pertsonak manipulatzailea dela eta kontrolpean izan nahi duela egoera guztia. Baina ez nuke esango dela psikopata edo soziopata baizik eta inpultsiboki jokatu duen pertsona bat eta ez dakiena emozioak ondo kudeatzen. Soraia Atxeren aurkako epaiketa 2022ko apirilean hasiko da Bizkaiko lurralde auzitegian. Herri epaimahai bati egokituko zaio Soraiak defendatuko duen bertsioa sinistea. Fiskaltzak eta akusazioak 22 urte eta 6 hilabeteko kartzela zigorra eskatuko dute, azpikeriaz hil eta ahaidetasunagatik. Baina defentsak beste bide batetik joko du. Defentsaren aldetik une oro onartu zuten Soraiak Roberto sastakatu zuela, baina bere burua defendatzeko egin zuela esan zuten. Coge la navaja con la mano derecha, que no con la izquierda. Le lanza 1 o 2 veces, no sabemos, al tronco. En ese momento, eso es legítima defensa. ¡Zas! Kokaina kontsumitzen ari zirela gau horretan, eta momentu batean Roberto Soraia bortxatzen saiatu zela, eta bere burua babesteko laban bat hartu zuela, eta labankada bat eman ziola Robertori. Defentsak esan zuen Soraia bizizela Robertoren menpe. Defendatzen genuen legitima defensa eta defendatzen genuen intoxikazion plena. Legitima defensa, kontekstu horretan berriro ere, irainak, koiuak, tratutzarrak, agresio fizikoak, bortizkeria, violazioak, ez ziguten onartu. Soraya, cuando fue detenida en diciembre de 2020, ante las preguntas de si Roberto en algún momento le había agredido, jamás, o sea, dijo que no.
defendatzen genuen ere Soraiak ez duela Robertoren heriotza bultzatu. El hecho de que no se encuentre el cuerpo, la defensa, lo estaba usando como no determinante de saber cómo había muerto. Defentsak proposatu zuen beste hipotesi bat izan zen, igual bihotzeko baten ondorioz hil zela Roberto. Robertok ere bazeukan behar bat, zana osasun punto bat, teleasistentzia aparato bat erabiltzen zuen dagoeneko, bihotzak oso jota zegoelako, guk beti ere defendatu izan dugu, kardiopatia larriak, zorzezakela, konteksto histrioniko horretan, egunetan, koka, alkola, zaztaka jasotzean bihotzeko bat eman ziola. Guk hori defendatu izan du. Egia da hor akusazioa azkar ibili zela, esanez, bihotzekoa izan ezkero normalena behintzat ambulantzia edo gutxienez polizia deitzea dela eta ez gorpua desagerraraztea. Akusazioaren aldetik, naiz eta kokainaren kontsumoa onartu, hori nahikoa ez dela esan zuten. Hau da, pertsona bat hiltzeko eta zatitan banatzeko, gero etxe guztia ondo garbitzeko, hor izugarrizko krudelkeria eta pertsona hotz bat irudikatzen da. Eta ez kokaina kontsumopean dagoen pertsona baten irudia. Krudelkeria baita, seme-alabak alboko gelan zeudelako, Robertoren gorpua aizkora batekin zatitzeagatik eta ondoren etxea goitik bera garbitzeagatik. Soraiak familiari barkamena eskatu zion, baldin eta berak inungo partizipaziorik izan bazuen haren hilketan. Baina ez zuen, Soraiak ez du barneratu izan berak haren hilketa sortu duenik. Juro ante Dios ante este tribunal que es cierto. No sé si maté o no maté a Roberto Colina, pero mi intención desde luego no fue esa. Soraiak epaiketan duen jarrera ikusi dezakegu burumakur agertzen dela, nolabait aurpegia eskuekin tabatzen duela, baina hau ez da zerbait berria. Soraia errudun sentiarazi duten momentuan eta bera horrela sentitu den momentu guztietan eskutatzeko joera hori edo jokabide hori izan du. Bai deklarazioetan, bai atxilotua den momentuan eta baita ere epaiketan. Bestalde Soraiak une oro defendatuko du, bera bakarrik libratu zela gorputzetik. Epaiketa berez ezan izan korapilatxoa, hasieratik Soraiak onartu zuen, berak labankada eman ziola eta berak hil zuela Roberto, baina egia esateko gorpurik ez zenez agertu, galdera asko airean geratu ziren. Herri epaimahaiak homizidioa zerrudun jodu Barakaldon bikotekidea hil eta gorpua zatitzeaz akusatutako emakumea. No se puede conocer la manera concreta en la que sucede el hecho. El jurado añade que no existen pruebas directas y objetivas que acrediten que los navajazos fuesen la causa del fallecimiento. Defentsak errekurtsoa aurkeztuko duela, iragarri du bere bezeroa absolbitua izan beharko litzatekeela argudiatuta. Hay muchas incógnitas, sí, en este caso, porque no han quedado probadas, pero desde el inicio Soraya siempre lo que dice es que ella se deshizo del cuerpo sola. Que Soraya es imposible que se haya podido desprender del cuerpo ella sola. Zelan da posible Soraiak hori berak bakarka egitea? Posiblea da. Eta horra defendatu dugu. Baina egia da ez dutela sinestu. Epaimahaikideek erabaki zuten Soraiak gezurretan ari zela Roberto hil zuen egunetik. Beraz, ez zuten frogatutzat eman sexu erasoa. Ez da bere ekintzen jabe izateari utzi arte kontsumitu zuela. Ezin izan zen jakin, labankada batez, 14 labankada edo bihotzeko batez hiltzen Roberto. Soraia kondenatu zuten, baina ez dugu inoiz jakin non dagoen Robertoren gorpua. Epaimahaiak aho batez jo du Soraia Roberto Colinaren hilketaren erruduntzat, eta 14 urteko kartzela zigorra ezarri dio. Hala ere ezin izan dute argitu hilketaren arrazoia. Zalantza eta misterio asko dituen krimena da arrauntegiko zatikatzailearena. Erantzun guztiak Robertoren gorpuak ditu, ez da inoiz agertu.